Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi orain bai iritsi da abendua. Ofizialki goiuri has zaitezke gabonkantekin matraka ematen. Hasi zen, eta baina bai, Irina Ustako harriak piztuta, supermerkatutan turroiak soberan eta jostailu fabrikak jota fuego lanean. Ba hori, bigarren kafeko abendualdi egutegia egin dezakegula. Abendualdi egutegietan badakizue egunero kutsatxo bat ireki eta oparitxo bat egoten dela. Ezagutzen dituzu, ezta? Ingelesko Advent Calendar edo kalendario de Adviento deituriko horiek. Instagram eta TikToken oso ospetsuak dira. Ba horrelako bat edukitza gustatuko litzaiguke. Eta egun bakoitzean, urte amaierar arte, irratsaio honetan maite ditugun gauzekin lotura duten opariak egongo lirateke. Zalantzari gabe, lehenengo oparia liburu bat izango litzateke. Estudio hau liburuz josia dago. Izanez, beharrizanak ase beharrez, liburu ala kafia, zer eros dezaket. Ba kontuz liburuekin, gaurko egunez duela 60 urte, 800 lagun atxilotu ziten poliziak Amerikako Estatu Batuetan, literatura politikoa banatzeagatik zigortutakoei elkartasun protestan. 1964ko abenduaren 2 zen, eta Amerikako Estatu Batuetan Berkeleyko adierazpen askatasunerako mugimenduak deituta, unibertsitateko plazan protesta egin zuten milaka ikaslek. Helburua literatura politikoa banatzeagatik zigortutako 4 ikasleri babesa adieraztea, poliziak 800 lagun atxilotu zituen eta ondorioz protestak areagotu egin ziren. Barduan, idazle estatuatuarrak alde batera utzi eta beste herrialde batzuetara joko dugu. Gure abendualdi egutegian idazle peruar baten liburu bat ondo. Boi. Ba, gaurko egunez zendu zen Jose Maria Argoedaz, peruar idazlea, 20. mendeko Peruko literaturako esanguratsuenetakoa. Y la tierra terrana, nos la manos llenas, el acero y el pan, y se llama Perú, con P de patria, la E del ejemplo. Baina agian, euskarazko liburua sartu beharko genuke ezta, ze ase astindualdia jaso duen euskarak historikoki. Entzun hau. 1940ko abenduaren 2an, Zornotzako hilerriko euskarazko inskripzioak ere kendu eta gaztelaniazkoak jartzeko agindu zuten agintari frankistek. Euskaraz idatzitako harriak kendu behar izan zituzen, hauen jabeek zigortuak izango ez baziren. Aurreko mendetatik zetozen euskaldunen eta euskararen aurkako politikak muturrera eraman zituzten frankistek, hizkuntza bizitza publikotik ia desagertarazteraino. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zindudan, soineko xuriz jantzian, buruan orlegi bihotzean suaban. Aizu eta gure oparitxoen egutegian, bidaietarako bono bat, hegazkin tiketak, adibidez, Kubara joateko. Ba, gaurko egunez, 1976an Fidel Castro Kubako presidente bihurtu zen, Osvaldo Dorticos Torradoren ordez. Eta 1956ko abenduaren 2an Kubako kostaldera heldu zen Granma ontzia. Iraultza hasiko zuen gerrilariekin. Egun batzuk lehenago abiatu zen Mexikotik Fidel Castro buru zuen 82 pertsonako taldea, Amerikako Estatu Batuen babesarekin zegoen Baptista diktadoraren aurka egin asmoz. Sierra Maestra mendian barrenatu ziren. Castroz gain, bertan zijoazen Ernesto Che Guevara eta Camilo Cienfuegos, beste bi aipatzearen. 2 urteko borrokarekin herritaren atxikimendua lortu eta 59. urtea astearekin batera garaipena lortu zuten. Se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.
musika, ez du aipatu oparien artean musika eduki beharko dugu, ez? Bai, adibidez diskoren bat, Britney Spears egin, gaur da bere urtebetetze eguna, baina egia da Britney ez dela bereziki bigarren kafea, Ez, Nahiko genuke. Bueno, orduan atzo irratsaiorik egin ez genuenez, gaur aipatu beharko dugu. Duela 16 urte zendu zen Mikel Laboa, 20. mendeko euskal abeslari ezagun eta emankorrena, guztiok bidelagun izan duguna ahotsa. Eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude, gizonak badu ingurulatz bat, menperatzeko. 3 zutabek osatzen duten Mikel Laboaren kantagintza, kantu tradizionalen berreskuratzeak, poeta garaikiden hitzen musikatzeak eta lekeitioak deituriko kantuen esperimentazioak. Osagai horiekin, Laboa euskal musikagintzaren erreferentzia handienetako izan da, 60ko hamarkadatik honaino. Ezok Amairu talaren sortzaileetakoa eta euskal kantagintzaren berritzaile nagusietakoa izan da, eta euskal herritarren artean errespetu eta miresmen itzela du haren lanak. Bere diskoen artean, 1974ko Bat Hiru da arrakastatxoena, jada eusko ereserki bihurtu diren kanta askorekin, bereziki txori. Disko hura Euskal Herriko historian izan den diskorik onena izendatu zuten bozketa baten bidez. Gure abendualdi egutegian beraz, Laboren disko honek egon behar du, hala beharrez. Etarek zu ere erantzi, lili bat hartu, eta Baina zein disko? Ezagutzen ditugunetako bat, edo oraindik argitaratu gabe dagoen bat? Ze ondo entzun duzu bai, Laboaren disko argitaratu gabe bat azaldu da. Baina noiz, non, nola, eta zer geratuko da aurkikuntza horrekin. Eta zergaiti daude, nahi eta unai hemendik bueltaka. Badatorrelako Labankadaren bigarren denboraldia. Lehenengo denboraldian Arkaitzkanoren gorpua agertu zen Durangoko azokan. Eta nahi eta unai ikertzaile amaterrak misterioa argitzen saiatu ziren. Oraingoan, Mikel Laboaren disko argitaratu gabearen lapurretarekin datoz. Alare, memoria freskatzeko gaur Labankadako lehen denboraldiko 2 atal entzungo ditugu. Eta puri-purian tartean, telesail eta pelikulen gomendioen zerrenda osatu dugu. Eta Josune Belez de Mendizabale kontatu beharko ditugu, eta ea lortu den atzoiko pestxaulki bat erostea. Baten faltan, 2 abenduaren 2 gaur, eta astelena, ongitorri guzti bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Gartxotun zain letona, egunon? Egunon. Bado Gartxo, lapurretara etorri da ona. Goiuri ezeiz arandi, egunon? Egunon. Entzuleoak esnatu altzarete, oze? Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 800 eta 72 du. Goizak dagoneko 10 eta laurdenatzean utzita, benduak 2, gu 3, zuek 1000, urrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Horixe, kontatu dugun bezala gu abendualdi egutegia hasteko irrikaz, baina giroa pixka bat triste dago, eta egunero bigarren kafea saioa maite dutak elkarbanatzen hasten dugu, eta gaurkoan lehenengoa maite dut ez bat izango da. Hau da, maite ez dugun zerbait zetxatean gure entzule batek Gorkak idatzi dut dagoeneko gaur oso haserrenago. Ez dut maite ikustea gizonak horrela, zergatik jokatzen dugun horrela ez, lur jotanago. Baina salatu duten neskak gora, eta gora borroka, eta aitortu ezagun behingoz. Eta guk bat egiten dugu Gorkak esaten duenarekin, lur jota agian ez da nik erabiliko nuen kontzeptua, ze tamalez enau harritzen. Ez, ari gara agian entzule batzuk ez dakite, atzo neska talde batek salatu zuela, Euskal Komunikabideetan ospetsua den pertsona oinatiar batek, hainbat eraso egin zizkietela, eta horretaz ari da Gorka, eta hori aipatzeko da nik esan nahi nuena zen, lur jota egon beharrean, tamalez ohituta gaudela, eta horrelakoak, zagitzen batero entzuten ditugula, eta entzuten jarraituko dugula, eta lur jota egon beharrean, haserre esango nuke, baina ez ere haserre da, desesperazioa uste dela, nik sentitzen dudan hitza ire ez dakit, zuk ze pentsatzen duzun. Eta eskerrak salatu dela. Biktimek segurazki ez dut pentsatu rein nahi zekan postua ikusita sendituko zuena, ez da behar hori jendia jakiteko gertatu dana, eraso hietaz, badirudi oso erabaki drastiko badala, baino ez da sekula hartu horrelakoik nik daki dela, euskal kulturan eta holako asko gertatu dira segurazki eta ez dakigu ez erre. Eta guain gertatu dela batuntzat erabaki drastiko egia dela emateu. Eta ez, da hartu berdan neurri bat. Eta hartu dute, eskerrak hartu dutela. Eskerrak erabaki dutela esatia. Zalantzan jarri dute askok eta oiei maite dutez handi bat emendikan. Eta eskerrak salatu dutela hori du. Zein da modua, begirada bat pizteko, argazkietan ondo nagola saltzeko. Nola hartu arnasa. Janus Lesterren nola hartu arnasa jarri dugu, pixka bat horrela sentitzen garelako baita ere, nola hartu arnasa, baina eta berriz horrelako mezuak jasotzen ditugunean, larun batean jakin genuen gizon batek emakume bat hiltzuela Pasaian, bere bikotek ideoia hiltzuela, emakumearen alabaren aurrean, eta gero bilabonan udaltzaingoaren gana joan, eta bere burua entregatu zuela, entzungo zenuten albiste hau, 7. erailketa matxista Euskal Herrian, 6. baina 7. kontuan hartzen balin badugu, atzerrian eraildako emakumea, hau izugarria da, eta hori xabestiak dio ea nola hartu behar dugun arnasa, eta ni ere nere buruari hori galdetzen diot, nola hartu arnasa horrelako giro baten. Minera oitu, denak ezin du, zegin eroso zegoen oroitu, minera oitu. Baina saiatuko naiz, giroari buelta ematen, ze Gorkak maite dut eza, idazteaz gain maite duta ere elkarbanatu du, eta kontatu du, berak maite duela ostiralean gertatutakoa, hau da, Imanol González Gurrutxagaren pelikula aurkeztea, eta gero afari goxoa, haze ederra izan dena. Horrela bai, Gorka, horrek ematen dio astelenari beste itxura bat. Eta ire, zer maite duzuzuk? Bueno, lazuze laitagoa ekartzeko honea, atzo dukinun refleksio handi bat, dala igandeko eguna. Beti euket zentzazioa, igande batez kalian baskaltzezunean edo etxetik kanpo baskaltzezunean egiten,
etxea izultzen aizanean dakaten sentsazio hori. Ez dakitan maite, tela edo ez dela maite. Ez daukazu argi. Ez, igandiakola badaka konotazio triste bat, niretzat behintzat. Irratsaio honetan oso igandeen aldarrikapen zaleak gara. Bai, nire zalea naiz, Eta tristura hori ere bai ez da zertan txarra izan behar askotan. Bada, bueno, igual berdezulako horrelako arratzalde bat. Eta sentsazio hori atzo kalian bazkaldu nun, eta etxean joan, eta esaten nun, eta guain ze. Ez dakat ez zerreiteko, joder, eta ez dakit ez zerreziten momentu honetan ez dakit. Orduan, bueno, maite, eta ez den maite ez dakit hortartean, askok maiteko ezue. Etxea jun eta sofan, eta deko aukera, lasai egon pelikula bat ikusi, bai hori ondo dago, baina ez dakit, batzutan berko nun zerbait. Eta bueno. Nere maite duta da, iritsi dela udalekoen astea. Ze askorentzat udalekoak udaran egiten direnak izan dira, izenak horrela esaten du, baina niretzat nire helduen udalekoa da Durangoko azoka. Eta asteazkenean guara joango gara muntaia guztia egitera, ze irratsaioa Durangoko azokatik egingo dugu urtero bezala, landako gunean egongo gara, antxe egongo gara. Ostegun, ostiral, larun bat, eta igandean baita ere, guk normalean ez dugu asteburuetan irratsaio horik egiten, bai, sorte egunak zuek, ze asteburu honetan, bigarren kafearen dosia izango duzu eta landako gunean egongo gara, kontatuz, zer ari den saltzen gehien, zeinek dauzkan ilararik luzeenak, zein harri bitxi dauden ilararik gabeak, ze famatua joango dira, bai noski, baina agian hain famatuak ez diren, talentu dun, artista asko joango dira, eta horietaz ere hitz egingo dugu, kontzertuak egingo dira hotxenean, kontatuko dizuegu kontzertuen nondik norakoak, eta antxe egongo gara, eta nire maite duta da iritsi dela, eta urduri nagoela. Bai. Azoka bada udaleku kontzeptua, Bai, guztiz, udaleku kontzeptua. Bukatzen denean, sentsazioa gero gainera hori da. Hau da, ordu asko dira Durangoko azoka. Durangoko azokak publikoarentzat ateak irikitzen ditugu izoko 10:00 eta arratsaldeko 8:00 isten ditu, etengabe. Zaude hor, ez da isten bazkaltzeko, eta orduan ordu asko ematen dituzu Durangoko azokan bertan lanean ari balin batzara, eta hori da, egunero. Da, lan ordu desente dira, eta estresa, eta presioa, eta ere hori badago, eta 3. egunerako sentitzen duzu han jaio zinela. Ni ja sentitzen urtero, han Durangon nagoela pentsatzen dut, ara? Ni ja, jazta, erroldatuta, Durangon erroldatuta nago. Eta azkeneko egunan bukatzen denean, eta etxera buelta egin behar duzunean, esaten duzu, ara, lagunak agurtu behar ditut, ze egia da Durangoko azokan ekosistema propioa sortzen dela, eta antzaudela Durangoko azokak irauten duen egun guztietan, Bizkaiako, Lapurdiko edo Nafarroako lagunekin, eta agian horiek ez dituzu gero zure egunerokotasunean ikusten, baina Durangoko azokan egunero ikusten dituzu. Beraz gero sentimendu hori badago, gero nostalgia kontzeptu hori, beraz iritsi da Durangoko azokaren astea, ni urduri nago, enago bat ere prest, oraindik, mentalizatu berda, Mentalizatu egin behar dut, liburu batzuk oraindik ez ditut bukatu, irakurri behar ditudanak Durango iristerako. Uneren batean maleta ere egin beharko dut. Bai, komeni, eta bida, nire maite duta zen, eta horrela maite dute zaizaten amaituko du. Ez zaudela Baina galdetu beharko diogu Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialderi, ea beak zer maite duen, egunon Josune? Egunon. Bueno, ze maite dut, gaur harrapatu nozu, ze
bueno, aparte, eske nere burua ikusten ari naiz streamingen bidez, eta da. Zer daukat nik buruan ba? Ematen du txoriak hemen, ez dakit, etorriko direla nere kabi hile honetara. En fin. Bueno, ba, astelena, eta ba, jende guztia dagoela pozpozik, igual akaso jaioi egun batzuk dituela, Durangoko azokara jungo dela, ez dakit zer. Eta Nikolan ikusita agenda esan dut, aste osoko lana igandera bitartean, oso gustora egiten duan lana, bai, nire autua izan zen, bai, lagunok bai, baina beste behin zurrunbilo honetan sartuta. Eta, bueno, bai, maite dut, oraintxe bertan igual begira, bigarren kafe hartzen ari naiz, zuekin batera, eta literal ere bai, indar pixkat izateko, ze bai, dator pixkat mugitu astea, baina hori maite dut ere bai, niri ere saltza gustatzen zait, eta eireren moduan, igandean atzo jai izan nuen, egun bakarreko asteburua izaten ari da azken aldi honetan, eta egia da kostatzen zaidala, jeistea erritmoaz, esnatzen naiz, 10 ordu lo egin da gero, hori ere esan behar dut, orduan kostatzen da pilo bat, formol horretatik ateatzea, ez? Eta esan dut, eta gaur zer tokatzen zait, holan ibiltzen naiz azken urtetan, gaur zer dut gaur, ez? Beti begiratu behar dut, ze, claro, inbeste gauza dira, eta ezberdinak, ez denez beti esaten dugun bezala, olako lanbide oso rutinarioa, eta atzo ere kostau zitzaidan, baina gero paseotxo bat eman nuen, eta ze ondo ere, hor pultsazioak pixkat jeisteko, eta orduan, nago neke, eta igual entzulek antzemango diate ahotsean, baina pozik aldi berean. Orduan, nere maite duta, aste honetan datorren guztiarekin zer ikusia dauka nere maite dutak gaur. Ze polita. Eta Josune, maite duzu baita ere zure lehiotik sartzen den eguzki izpi erraldoi hori? Goiuri, zu sorgintxua zera, ze momentu baten egonaz esatekotan, nire maite duta hori zela, ze niri eguzkia pilo gustatzen zait, baina bai, sartzen da asako. Eta bai, gaur fresko esan dute Gasteizen, baina nik ez dut antzeman, ez dakit 8 gradu esan duten, 8, zer da 8, hori da tropik, ez ditut ez da eskularrua jantzi, bizikletaz juteko. Eta bai, sartzen da eguzkia, eta, klaro, eske oso efektu polita egiten du, ze gainera eguzkiak fokoa jartzen du toki batean. Ze objetutan jartzen du eguzkiak fokoa, Aulki bat iluminatu du ikusten ari gara, baina txaron, hori eman behar diogu, txiribueltari bere tarte ofiziala hasiera eman behar diogu, Benito abesten ari da, pixka bat utziko diogu. Adios gaixo etxeren dena. Eta listo, Benitori agur esan behar diogu, bestela luze joango zaigu eta tartea, txiribueltari eman behar diogu hasiera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta jarri dugu zetak eta jarri dugu Erramun Martikorena ze ospakizun abesti bat iruditu zaigu, eta pentsatzen dut behar dugu ospakizun abesti bat, ze Josune, Belez de Mendizabal Fernández de Garaialde, lortu duzu besaulkia. Etzen erreza izan, Bai. Bai, zetak esaten du, eta ni holan ere junintzen larun bata izan zen atropellatuta era bat. Bai, gogoratuko duzu aipatu genuela Printzipal Antzokia obretan dagoela, eta bertan dagoen, edo zeuden aulkiak, besaulkiak, hor plateakoak eta palkoetakoak kendu behar zituztela, noski, hori dana berrizteko berriro, eta batzuk ez denak, nik hau gero jakin nuen, ze, klaro, esaten izuen, 900 lokalidade zituela, Printzipal Antzokiak, eta nik esaten nuen 900. Besaulki eser leku jarriko dituzte hor salgai? Ez, 100 piko izan ziren bakarrik,
Eta, bueno, nien nintzen oso goiz joan, Goiuri, nik uste dut zuk esan zenidan, ari osun espabilatu, zebestelan, eta nik egin nuen erreserba bat, ze kultur elkarteok bagenuen aukerarik erreserba bat egiteko, baina inorketzean erantzun, gero email horretara, eta pentsatu nuen, misterioso, gero jakin nuen zozketen bidez egingo dutela, orduan, tokatzen baldin bazait, bisatuko diatela. Orduan, arituko zate pentsatzen, bale, Josun, eta orduan nundik atera zenuen aulki hori. Bai, bertaratu nintzen, ez enuen madrugatu, ni etxean nengoen, kafetxoa hartzen lasai, bueno, lasai, amarterdi, lasai, eta lagun baten deia, momentu batean. Eta zanuen, deia, WhatsAppak, bai, baina deiak, zenbatean, ez? Gutxitan. Niri, igual amak deitzen dit, eta beste lagun batek, eta jazta, poko maz, ez? Beti da jadana oso azkar, eta WhatsAppez, eta audioak, eta ez dakiz zer. Eta hartu nion, eta zanion, zer nahi duzu, zer da urgentea? Holan erantzun nion, ja, konfiantza dukagu, eta esan zian, etor zaitezke laguntzera, ze aulkiak ditugu, eta nahi duzu bat, trukean baldin baztatoz, bat emango izut. Eta esan nuen, jolin, eske gozaltzen ari naiz. Baina, bueno, bai, hortxe, tak, azkar baten junintzen, eta antxe, ze topatu nuen, eskak. Nini joan superpantxa, en plan de, bueno, a ber, jendeari etzaio interesatuko, hau, etxian, zertarako. Bai, zera! Antza, ni ailegatu nintzenerako 11:30 ziren, hau uste dut 10:00 irekezutela, bestik lagunea, eta, bueno, izan zela guda, Bai, beste ezagun bat topatu nuen bertan, eta esan zian, izugarrizko disgustoa daukat. Eta zer gertatu zaizua, eskuan zeukala, aulkia, beste norbaitek, tak, tira, eta eraman ziren. Holan, estilo rebajas lokuron, osea... Black Friday. Bai. Eta holan izan omen zen. Eta nik esaten benetan, eta esaten zian ezagun honek, gainera berarentzat printzipala berezia izan da, asko maite du antzerkia, antzoki hori bebai, eta nahi zuen, oroigarri bat izan etxean, baina kendu zioten, eta esan eta zuk zer egin duzu. Zerrez, gehatu naiz, klaro, berak bere kontzeptuan ez zuen ulertzen, ez? Norbait etortzea eta klak kentzea. Ni antzekoa naiz, gauza hietarako ez dakate erreakzio puntu hori, ze, klar, zure logikan ez da sartzen, zure edukazioan ez da ere, eta orduan, bueno, esan nion, hori, zegoen disgustauta. Osea, izan omen zen, ni ailegatu nintzen, eta egia da nire lagun honek, ze pertsona bakoitzak 4 hartzitzaken, 4 objektu. Ze aulkiaz aparte, sofak ere zeuden. Sofa batzuk, olako tresillo itxurakoak, zahartxuak eta holan, baina, politak. Askotan ere, antzokian, goiko plantan, ambigu deitzen den zonalde horretan, prentxaurrekoak egin ohi direlako, edo egiten ziren, zeia itxita dago, irailetikan, antzokia. Eta hoiek ere zeuden. Hoiek zailagoak, saltzeko, ez? Jendeak ez duelako lekurik sofa bat jartzeko, baina aulkiak, maitxoak, egurrezko maitxoak ere bai, sarreran zeudenak, eta holan, hoiek, baina agur benur. Eta bai, harritu ninduen, eta hortxe egon ginen, eta eskaini ziaten, edo altua, edo bajua. Eta nik altua hartu dut. Hau da, palkoetan, balkoitzuetan dauden hoiek. Egia esan, atzo igandea egon nintzen pixkat prestatu nahian, esaten nuen, santutegi baten modura jarriko dut holan nire bulegotxo honetan eta naizeko lagunek ikusten baldin baute streamingen bidez geha dadila holan pixkat, ez? Santutegi edo nire holako altarea, ze horra agertzen gara gero poster batean ane gebara eta biok, ondoko gela egin genuen izeneko obra bat, printzipal antzokiak programatuta sareak, baina ez genuen printzipal antzokian egin. Eta gero, nire zalantza izan da, zesan zuten ere bai, subastan, salmentan edo, ateako ziela ere, printzipal antzokiko kartelak. Kontua da, printzipal antzokiak daukala, zeukala, sarrera nagusia, bertaratzen zinen ja antzokira, baina atzetik ez da, da ondoko ate gorri batean, horri deitzen zaio almoie de karga edo, eta hortikan, da biltegi baten moduan, hor zeuden kartel batzuk, baina nik ez dakitzen bat urte izango zituzten. Printzipal antzokiak 108 urte
dauzka. Orduan, bueno, hoiek oso zarrak zienak batzuk nik uste dut inkluso eskuz margotuta eta pues olako, eske orain ez zait aterako aktorerik, baina oso atzera egiten ari gara, pues, nola ditzen da, Kontxa Belasko baten eta olako gauzak, ez? Hoiek nik ez dakit, ni horretara nintzen ailegatu, baina ez dakit ere salgai jarri ziren. Bueno, total. Kontxa Belasko esan dezu, eta Kontxa Belasko duela urtebete hil zen gaurko egunez, abenduaren 2. Bai. Connection. Bai. Total. Hain justu gaurko egunez, 2023ko abenduaren 2 zendu zen. Hala, orduan, egun horretan segurazki ni jarriko nuen, nire Instagram kontuan argazki bat berarekin, ze egin nion elkarrizketa bat, duela urte batzuk, Radio Vitorian lanean nengoela, eta bueno, hori izan zen ere anekdotikoa, kriston obra txarra zuen, gero eten zituen txaloak esan zuen, ez ditut merezi, bueno, izan zen, bai, Jorge Sanz erabat mozkortuta eskenatokitik, en plan de, ez dakit zertaz ari den emakume hau, ez zuen bat eman, osea, emakumeak esaten zion begira, aulkiarekin erlazionatuta, hemen, esaten zion, pertsonaje moduan, Kontxa Belasko, Jorge Sanzi, hemen da, eta bestea, eta bueltaka eskenatokitik izan zen, gero bera mareatu zen, bueno, un show, eta hurrengo gunean elkarrizketa egin nion, eta zenbait gauza esan zizkidan, baina, bueno, off the record esaten den hori, eta ez dut kontatuko, baina zegoen, ez dakit, beti zalantza izan dut, ari zen ere antzesten erekin, edo benetan ari zen pixkat lasaitu nahian, ze egia esan obra horrekin ez dut uste arrakasta handirik izan zuenik, ze benetan eskasa zen, baina bueno. Orduan, bai, aulkia daukadala, altu bat hartu dut, baina ez hori bakarrik, neskak. Gauza gehiago? Bai. Nire lagun honek soberan zeukan sofa bat. Eta ze gertatzen zaio Diogenes andereñoari? Kaixo! Sofa bat daukadala hartzeko oraindikan, bai benetan. Osea, orain ez dakit non sartu, bueno, nebei deitu diet gaur, aber laguntzen didaten, eta ez dakit herrira eraman, izebaren baimenik gabe, hori ere, horrek ere. Amak esan zian, bai, hartu. Gero, esan nion, ama, 2 metro ditu, non sartuko dugu. Gurean ez da sartzen, esan izebari. Jolin, osea, gaur atxaldean ibiliko naiz, Diogenes sindromearekin bueltaka, ze gauza den hau, baina, klaro, nik esaten nuen, 108 urte, 100. urte urrenea ospatu zuenean antzokiak, aukera izan genuen antzerki labur bat egiteko, Gontzal Uribe Kuernok eta biok trampola konpainia osatu berriarekin egin genuen 2 mamuen ipuintxo bat, olan oso polita. Eta, bueno, pues ez ni oso sentimentala naiz, eta nik uste dute gauza hauetarako ez datorki dela bat ere ondo. Azkenan atera beharko naiz etxetik, aulkia, sofa hartu, eta Andre Marizuriaren plazan, erraldoiaren ondoan, sofa erraldoia jarri, eta isiri hor, eta hartuko dugu kafea, sofa hortan isirita, fresko xamar. Ez da idea, txarra. Isiri eta hartza alde batera, Green Capitaleko hor, edo ez dakit zer den, ez? Bai, izango da, bai. Eta hortik egin beharko dugu zerbait. Ikuskizunen bat, Josune, ez dago gaizki. Ez dago gaizki, eta gainera, are gehiago, baldin eta zubi honetan den, bitu, Ardo Arabako karpak ere hortik ibiliko dira, beraz, sofa, hartza eta ardotxo bat. Hola bai. Eta igual akaso mantari gabe, eire, ze oraindikan temperatura honekin, ez dugu jakari jarriko. Ez dakit temperatura zerran zuretzat, ez dakit hotza zerran zuretzat edo zer dan niretzat, baina... Ez berria, segurazki, bai. A ber, Josuna, baina kontatu, Ardoaren kontu hau zer da? Begira, Ardoaren kontu hau, da hemen zubi honetan, baina urteak, nik ustut, iaz ez dakit egon zen, eske ni urtero goten naiz, hor mendifilmen, Bilbon, eta orduan, Ardo Araba batzutan eskapatu zait. Baina hau da, Arabako Foru Aldundiak jartzen duen, egiten duen egitarau gastronomiko bat egiten duena ardoarekin. Orduan, ardo dastaketa puntu ezberdinak daude hirian, bai? Gasteizen. Eta daude 3 karpa, Provintzia plazan dela Diputazioa Foru Aldundia dagoen tokian, Plaza Berrian, hor, Andra Marizuriaren onduan, eta foru plazan, ez?
danak oso gertu, ez dira egongo 300 metro bata bestean artean. Eta hor, karpa batzu daude, eta hainbat ardo saltzaile edo ardo ekoizle. Orduan, zuk erosten duzu, modu ezberdina daude, baina eta loitegi bat bezala, bono bat bezala, 22 eurotan, eta 22 euro hoien truke 28 puntu dauzkazu. 28 puntu hauek gero aldatzen dira, zoazen karpa horretara, eta bertan daude ardogile ezberdinak, eta zuk esaten duzu, gogoa daukat hartzeko, hartzaigazta bat, gilda bat, eta Arabar Errioxako kriantza bat, orduan. Pues, gilda batek 4 puntu balio du. Arabar Errioxako kriantza ardo bat, beste 4 puntu. Orduan, hor zoaz, pixkat, taloi hori edo bono hori gastatzen zuk nahi duzun moduan. Begiratxatan zer dioten. Ni jun izan naiz, behin kopa bat lapurtu nun. Bakarrik? Bueno, hori da ezer. Bai, ze kopare ematen dizute. Ez que, oso kuriosoa da, a ber, oso polita da, guai dago ardoa gustatzen bazaizu, dastatzeko ardo mota ezberdinak, baina oso kanpotik ikusten baduzu, nik batzutan pentsatu izan dut, jolin, a ber, hemen gaude, claro, erosten duzu bono hori, eta emate dizute kopa, eta gainera kopa hori esartzeko zorrotxo bat, holan poltsatxo bat ezala, lokarri batekin, edo sokatxo batekin, eta jendea doa, claro, hor sartuta. Lepotik zintzilikatuta koparekin. Wow. Eta karo esaten duzu, hau ezote da botellon. Ez, daka itxura hori esaten dut, a ber, depende zeinek ikusten duen, nola gu oso ituta gaude, ez? Zubi honetan, baina ordutegia dauka, 10:00 arte da, goizez irekita dago, gero izten dute eguerditan, eta irekitzen dute berriro. Orduan, bueno, da poteo bat kalean, eta bueno, hemengo ardoa dastatzeko aukera bat da. Eta hori da... Jorge Sanzek antzerki emanaldi horren horretik bisita egin ziola. Ba, izan zen udan, nik ezak ezi bizitatu zuen, Ardo Araba behintzat ez, baina, bueno, iriko beste taberna batzuk, bai, zezi, Juan, Pino, Filipino, bai, ez zuela asmatzen sartzen, hori aurretikan, beste kasetari batek esan zigun, hemen ikusten ari naiz, Jorge Sanz, ez dakiela asmatzen, osea, etzekin nundik sartzen zen printzipalera, eta aipatu dizuedan, karga eta muntaierako, hori biltegi horren, hor deika omen zegoen hor, sartzeko, osea, holan. Eta doblete egin zuten, nik ez dut, bueno, hori ere meritua da. Lo ez bazara geratu eskenatoki gainean, ez? Daramazun martxarekin. Baina, bueno, pues hori da, zubi honetarako proposamenetako bat. Baina, esango dizuet, Ardo Arabako karpa hauek daude irekita, bueno, ostegunean hasiko dira, ostegunean arratsaldeko 7:00 10:00 arte, hori izango da beti arratsaldeko ordutegia, ostegunetik igandera bitartean, 7:00 10:00 arte, eta ostiralean ja, hasten dira goizez, 12:00 3:00. Baina tarte horretan, jende, entzun, baldin eta zubian ezoazen inoran, baldin eta Durangoko azokatik bueltan zaren, Gasteizen antzerkiaz gozatzeko eta dastatzeko ere aukera izango duzue. Eta hemen ere, promo pixkat egitera nator, printzipal antzokiak antolatu duelako, ja, hirugarren asaltoa, horrela ditzen diote, hirugarren atala, off local izeneko obra labur batzuen ibilbidea, urrian hasi zien erdarazko obra motzekin, gero duela 2 aste egon zien lenguai berriak, eta oraingo honetan euskerazko 3 antzerki motz ikusteko aukera izango duzue baldin eta abenduaren 5-etik 8-ra zuen sarrera erosten duzue. Eta esango dizuet, sarrerak badaudela oraindik, beraz, banator proposamen hori egitera. Off-lokal deitzen zaion honi zer da? Dia, hori, antzerki laburrak 20 minutukoa bakoitza, eta gero, jendea doa, publikoa doa, leku batetik bestera, ibiltaria da. Amaitzen da bat, eta beste nun baitera eramaten zaituzte, eta hor, ez ohiko toki batean ikusten duzu, ez da antzoki batean ikusten den obra bat, antzeslan bat.
bagoaz hori, leku ezberdinetatik, eta hori da pixkat esperientzia. Bueno, nik ez dute esan nahi nun egingo dugun, ze bai dago jendea pixkate hor itzordua egin dute, iparralde, gizartetxean, hori Zuberoa plaza du izena, eta zuk erosten baldin baduzu, sarreratxo bat, 15 euron truke, ikusiko dituzu 3 pieza labur. Zeinenak, bueno, kontatuko dizuet orain, azkar baten, ondo ateatzen zegun promoa, eta gero, antzerkia ikusita gero Ardarabaragoaz danok elkarrekin, bale? Gizon plana iruditzen zaite, Josune? Eta ja, argazkia, sofan eta hartzarekin. Hori da. Mesedez, ezin dugu gehiago eskaini. Bueno, kontatuko dizuet, batetik dagoela takoidun zapata gorria, hau da Pistifaktoria, hau da Laudioko konpainia da, baina, bueno, Bilbota ardexentekin esango dute, Mikel Aion ez zaitez izpikatu nerekin, baina, bueno, pixkat bai. Orduan, dramaturgia eta zuzendaritza Mikel Aionena da, eta gero antzesleak Aizea Paris, Irati Agirreazkoenaga, Igor Arzuaga eta Mikel Aion bera. Takoidun zapata gorria, bai? Hori izango da, 20 minutuko obratxo bat. Egongo da bebai Razkanazka, kolektibo mostrenkok ekoiztutako pieza, eta hemen Jason Gerra, gure laguna eta nire zuzendaria ere badena, hemen zuzendaritza lanean dago, eta horre taula gainean, taula edo, Aitor Binagret izango da, Razkanazka. Eta gero, Txilinotxak izeneko obra, hau da, Han eta Biok bertan gaude, hemen egin genuen, egin genuen duela urte, desente, metro kuadrokakoekin, horre, bueno, zuen, Gipuzkoarrak dira beraiek, hori ere esaten dugu, hori ere testatzen dugu gure obran, egin genuen duela, pues hori, 5 urte ez dakit kalkulatzen, eta oso barregarria izan zen, zeguk nahi genuen zerbait oso ederra egin beraiek egiten dituzten gauza poetikoa bezala, eta, bueno, truñito bat atea zitzaigun, eta hori taulara eraman genuen, eta horretaz barre egiten dugu sakon, osea, meta antzerkia da. Orduan, ondo basatu nahi baduzu, 3 proposamen oso ezberdina dira, bertako Arabako zeakin, antzesleekin, eta gonbidatuta zaudete, abenduaren 5-tik 8-ra, eta sarrerak erosi ditzakezue, edo gure webera sartuta lesbo.eus, edo Printzipal Antzokiko webgunean agendara jun, eta ikusi, egun horietan zer dagoen, eta hartu sarrera. Eta espero dugu betetzea, ondo pasatzea, bai. Aizu, segulako plana hemen Zubirako Gasteizen, Egu penatuta gaude Goiuriz, Durangora ezin izango gara joan. Eta iaz zuekin egon ginen, gainera. Elkarrekin egon ginen Durangon, bai. Ibili ginen San Agustinen horre Txilinotxak egiten, orain egingo dugun obra hau bera, eta gero zuen gana jun ginen korrika baten. Argazki batzuk ere atea genituen, lagun batzuk atea zizkigun, eta horiek ere oraindikan ibiltzen ditugu sareetan, tontokeriekin. Eske guri tontokeriak asko gustatzen zaizkigu. Ez dakit antzematen den. Lehenengo albisteak. Hori. Azken ordukoa, guztiz. Bai. Bueno, pues hori kontatzen dizuen neskak, eta nik usteet, hori zuekan egongo zaeten ez, eta ni ez dakinun, uste dute tarte batez, igual, astebetez edo, ez dugula elkarrentzungo. Oso pena. Bai, oso pena. Oso pena, oso hart. Ez que bakizu zer gertatzen den, Josune, nik nahiko nukela nire korputzak klonatu, asteburu ontarako, ze egon nahi dut, Durangoko azokan, egon nahi dut, off-lokal eta Ardo Araban hortxe Gasteizen Zubia pasatzen, eta egon nahiko nuke Fikoban, ze Fikoban Euskal Herriko jaialdi veganoa antolatu dute astebururako, eta sekulako plan politak daude tailerrak, erakusmaiak, workshopak, denetarik dago, eta nik ara joan oiko nuke, eta ezingo dut joan, baina, badakizu zer, Josune, gure entzuleren batek 100 euroko txartela irabaziko duela bertan gastatzeko. Zezozketa martxan daukagu, sareetan, pasaden astean ere aipatu genuen bezala, gure sareetan Instagram kontuan sartu ezkero, parte hartu dezakezu. 2 begi jaialdirako zozketan, ze zozkatzen dugu, 100 euroko bono bat, txartel bat, jaialdiko produktuetan gastatzeko, eta 100 euro
Jo, Bada. kopuru doturea da. Beraz, hori gertatzen zait, Josune. Bai. Bueno, a ber, igual hemendik 10 urtera klonatzeko aukera daukagu Goiuri. Bai, 10 urte iruditzen zaizu? 10 urte gutxi iruditzen zait, Asko edo gutxi. Osea, gutxi, esan nahi dut, 10 urte barru ja klonazioa ja garatuta egongo da eta posible izango da, zu gustu duzu baietz? 15 nik esatet. 15. Bueno, a ber nola llegatzen garen, baina, 15, batuketa egin da, bai, nik nahiago klonatu, baina gaur egungo energiarekin, zen, mendik 15 urtera ni ez dakit nola biliko garen. Ez, hori da. Bigarren kafea edo laugarrena, ez dakit zein beharko dugun, baina bueno, oso ondo. Bueno, bai, egingo dugu egin alduguna, daukagun energiarekin eta pozik, eta gero kontatuko diogu elkarri, ez, bueltan, no zer. Hori da. Oso ondo, Josune, hitz egingo dugu laister, eta bueno, agian besaulki hori aurtuko dizugu hemen argazkitxo batzuk egiteko edo, ikusiko dugu. Oie, gaur ez badute nunbaiten uzten sofa, igual berrio bueltatu beharko naiz, eta zozketatuko dugu ere bai, bale? Vale, eskerrik asko, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, jarraituko dugu harremanetan. Guk momentuz musikarekin gozatuko ditugu. Horrengo minututxoak. Agur neskak. Agur. Ez banaiz nire naiz Askok tira ginarren Horeka mantentzea da hemen Maitasunean gako Baldintzari gabe eman Beste motxilekin ulerkorra izan Zainduz norberarena Askok tira ginarren Horeka mantentzea da hemen Maitasunean gako Tara-tara-tara-ta Baldintzari gabe eman Jaso nahi genukenaren eredu izan Edo zer datorrela Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Acunando mi penita entre las manos, la acaricio como Alemaniako ipar-mendebaldeko kosta aurrean, Borkom izeneko irla txiki badago, 5.000 biztanle ingururekin. Nahiko ezaguna da surfa egiteko talasoterapia eskaintza ditu eta turistifikatzeko asmotan dago. Baina oso alde ilun bat du eta orain arte ez dugu ezer jakin. Azken egunotan, bolo-bolo ibili den tema bada, sare sozialetan, oain artikulu batzuk atera dira, eta, zergatik handaka alde ilun bat honek, abenduro klason izeneko tradizio bat ospatzen da isla honetan, eta izugarrizko kritika olatua jasan du tradizio honek, NDR, telebistakate alemaniarrak, Frauden Schlagen als Volksfest, nire aleman, wow.
atatako saio bat egindulako kate honek, euskaraz emakumeak jai publiko gisa golpatuak traduzitzen da. Eta saio horri esker, oi hartzun bat izan du tradizio honek eta zalantzan jarri da. Siempre miente. Eta zer da tradizio hau, gehiegi sakondu gabe oraindik. Urtero abenduak 5 gauez, gizonek traje beldurgarriak jaste dituzte, Klas izeneko mitologiako pertsonaiataz mozorratzen dira, kalera irtetzen dira eta emakumeak beldurtu eta zigortzen dituzte, soinean daramatzaten behi adarrekin. Horrelako itxura beldurgarri bat mitologiako pertsonaia hori ordezkatzen dute, kalera ateatzea eta emakume eiza moduko bat egiten dute. Men kontua da, emakume hauek ez direla aktoreak. Ez herriko jendea da. Egiten dituen ikuskizun bat, oroituz ez dakit noizko tradizio bat, eta orduan aktoreak kontratatzen dituzte, eta gizonezko aktoreek, emakumezko aktoreak jipoitzen dituzte, ez. Benetako, gertatzen da, ai ama. Bai, guain sakonduko dugu hortan, berez tradizio alaita gisa hartzen dute bertako defendatzaile hauek, baina emakume partaidek min fisiko eta beldurra jasaten dute, eta salatu dute hau ere bai, hori bizi dutenek. Eta, oain arte ez da publiko egin. Hori da garrantzitsuena. Hiriko gazteen klubak antolatzen du hau, Borkurmer Jungens izeneko talde klubak, eta 1830 marraz geruztik, ekitaldearen arduraduna izan da, hau da, ordutikan dakigula egiten da tradizio hau, eta talde horrek tradizioa bizirik mantendu nahi du, eta ez dute beraien hitzetan, ez dute atentziorik deitu nahi. Hau da, nahi dute hori egin inungo oi hartzunik gabe eta beraien tradizioan esartzeko inorrezta. Flipantia da. Nago, hau bete hortz, harrituta zeharon, nuen ezagutzen, borkumeko tradizio hau. Zagit, eske tradizio hitza ere merezi duen, horrelako eraso batek, ez dakit ez da, oso ondo zer esan, iruditzen zait izugarria tradizio hau existitzea, baina iruditzen zait izugarria gainera ere herriko gaztek jarraitu nahi dutela honekin, eta horregatik isilpean mantendu dutela. Hau sakondu behar dugu, jarraituko dugu zen, baina nola hementxe 11 jotzear dauden, azken ordua ezagutzeko ere aukera izan behar dugu, eta uste dut prest dagoela zaloa badiola azken ordu hori eskaintzeko. Egunon zaloa. Egunon zueri ere eta entzulei ere. Euskal Herria Bildu Araba Batzarkide taldeak mozio bat erregistratu du Foru Aldundiari eskatzeko ez ditzala San Prudentziako egoiliarrak beste zentro batzuetara eraman aldez aurretik euren senideekin adostu gabe. Ohar baten bidez jakinarazi dutenez, 20 bat pertsona dira oso adin aurreratukoak eta oso dependentzia altuak dituztenak. Gasteizko San Prudentzio egoitzako erabiltzailean senitartekoek Euskal Herria Bilduri jakinarazi zioten euren senitartekoak laster beste foru egoitza batzuetara eramango dituztela, eta kezkatuta agertu ziren leku aldatze horiek euren senide egoiliarren osasun egoera kontuan hartu gabe egingo direla argudiatuz. Euskal Herria Bilduk ekimena erregistratu du berehalako leku aldatze horiek pertsona horien buruko narriadura eta narriadura fisikoa erakingo dutela uste dutelako, bereziki Alzheimerra, zahartzaroko dementzia edo inguruan egonkortasuna behar duten beste baldintza batzuk pairatzen dituzten pertsonena. Horregaitik mozioak Arabako Foru Aldundiari eskatzen dio ados ez dauden familiekin adostu bedezatela San Prudentzio egoitzan bizi diren pertsona horien etorkizuna. Era berean birkokatze prozesuetan familien iritzia kontuan hartzeko eskatu diote Aldundiari, leku aldatzeak kaltetutako pertsonen ongizate irizpideen arabera egiten direla bermatzeko eta ez erabaki administratibo edo logistikoen arabera. Euskal Herria Bilduk gizarte politiketako diputatuaren agerraldia eskatu du, San Prudentzio ziamen bizi diren pertsonak beste egoitza zentro batzuetara leku aldatzeari buruzko informazioa emateko eta kaltetuei eragingo dizkieten ondorioak baloratzeko. Bestaldean, etxesetzeko entregen Globo enpresak Espainiako langileekin duen harreman eredua aldatuko du.
autonomo faltsuen eredua utzi eta soldatapeko banatzaileak kontratatuko ditu Espainian. Hainbat urtez autonomoen figura erabiltzeagatik jomugan egon ondoren hartu du erabaki hori konpainiak. Bartzelonako epaile batek bere langileen eskubideak urratu ote dituen ikertu eta gero epaileak astearte honetan bertan deklaratzera deitu du Oscar Pierre, plataformaren sortzaileetako bat eta kontseilari delegatua. Ohar batean Globok esan du pauso hori eman duela Espainiarekin bere jatorrizko herrialdearekin eta merkatu nagusiarekin duen konpromiso irmoaren baitan eta iragarri du elkarrizketa mahai bat irekiko duela eragile sozialekin eredua aldatzeko prozesua igartzeko. Yolanda Díaz, Espainiako bigarren presidente orde eta lan eta gizarte ekonomia ministroak demokraziarako garaipen gisa ospatu du plataformak banatzaile autonomoei lan kontratuak egingo dizkiela iragarri izana. Nazioartean ere jarri behar dugu begirada. Joe Bidenek indultua eman diolako bere seme Hunterri epaitegiek armak legez kanpo edukitzegatik errudun. Jo ostean Bidenek salatu duenez bere semearen aurkako epaia aurkari politikoek sortu zuten. Epaimei batek Bidenen semea Hunter Biden izenekoa 3 kargurengatik errudun jo zuen 2018an drogak kontsumitzen zituen garaian legez kanpoko arma bat izateagatik. 3 delitu horietatik birengatik gehienez 10 urteko espetxe zigorra ezartzen altzioten, 3garrenagatik berriz 5 urtekoa. Biden presidenteak behin baino gehiagotan esan zuen ez zuela presidentearen barkamena erabiliko semearen lege arazoak konpontzeko. Donald Trump presidente hautetsiak indultuaren iragarpena baliatu du 2021 bateko urtarrilaren 6an Kapitolioan izandako irasoagatik zigortutakoi tratu bera eskatzeko. Orduan errepublikanoaren aldeko indarkeriazko talde batek eraikin hori eraso zuen legegileak Joe Biden 2020ko hauteskundetako irabazlearen botoak ziurtatzea saiesteko. Hauesek gaur goizean kontatzeko ditugunak. Eskerrik asko Zaloa, guk aurrera jarraituko dugu hemen Eire Maia Manterola kontatzen ari zitzaigun istorio beldurgarri honekin. When I look out my window, many sights to see. And when I look in my window, Orain batu zaigun entzuleren bat balin badago, kontatu behar dugu, ari ginela Alemaniako Borkum Irlan egiten den ohitura bat azaltzen, antza denez, bertan herriko gizonek abenduaren 5ean emakumeak jipoitzen dituzte, hori baita ohitura eta orain arte guk ez genekien ezertxo ere ez. Bertako gaztek ohiturarekin jarraitu nahi dutelako eta ez zutelako jendearen kritika nahi. Zer gehiago dakigu honen inguruan? Hori da, esan dezuna, NDR telebistakate horrek ateasun saioan arira, sare sozialetan zabaldu da aurre baita biktimak ere kontatu dute, Alemaniako jendea ere bai atea da, aurrekoan, atzo ikusi nun hau, TikToken neska gazte bat kontatzen ez dela posible hau gaur egun existitzea. Eta horre bai handiala erreakzioak eta komentarioak, jendeak arreuta dago, tradizio bera bat naskagarria da, horrelako komentario pilo bat daude, baita ere zergatik onartu behar dugu hori, debate, eski etzan ez da debate bat izan beharko ez da. Baina, pixkat gehiago sakontzeko tradizio, kakotxen artean tradizio hortan, ekitaldia gizonen gaua da, eta gizonezkoek kaleak hartzen dituzte gauetan, eta haien maskulinitatearen inposaketa edo horrelako zerbait iteko aukera da, hau da, gizonak kaleak hartzen dituzte, eta nahi dutena egiten dute horrekin, eta normalean 7 gizon izaten dira, mozorratzen dianak, hirian barrena joan, eta aurkitzen dituzten emakumen aurka, oldartzen dira. Eta, lekuko esaten dute kaotikoa dela, eta emakumeak harrapatzen eta zigortzen ari dirala, oendikan ezer ez dakien hoien aurrean, gabeko gau divertigarri bat bezala konsideratzen dute, baina horrela nahi dute saldu ere bai, ez da, horretkan aurrea jarraiteko honekin, egiten duten gau horrekin,
baina ez da inongo bromaikan, bortitza da, eta berez hola modu suabe baten ematen omen diete emakumeia darrekin, eta ez omen da eraso handiegia, baina pentsatza bakarrikan emakume eiza bat dagoela zauden lekuan. Ez da eraso handiegia, ez, larritasuna, minaren araberan aurtzen balin badugu, ez, suabe ematen dietela, baina zein da ohitura honen oinarria? Ohituraren oinarria zeharo matxista da. Hemen da aldarrikatzea gizonek agintzen dutela, boterea gizonena dela, emakumek ez ezatela pentsatu beraiek boterea dutela. Eta ja, soilik horregatik, ohituraren jatorri matxista horrengatik ja gaizki dago, baina gainera jarraitza eta gaur egun ere hori egitea eta zuk ohitura hori islatzeko kolpeak erabiltzea, bosta xoladi kolpea xuabea, leuna eta xamurra balin bada, kolpe bat da. Kolpe bat da. Eta nago zaro, ez dakit harrituta, denbora guztian Lapurga, The Purge pelikula etortze zaite burura. Legala dala emateu hau itea, ez dakit. Claro, festa izenpe hortan. Hori da, The Purge pelikulan, urtean badago gau bat, eta bertan delituak eta onargarriak dira, nahi dezuna egin dezakezu, eta ikusten dugunean pelikula hori pentsatzen dugu. Zientzia fikzioa nori okurritu zaio hau, begira, egiten da, gertatzen da. Ez da fikzioa. Ez da fikzioa. Eta, hori, iritzi asko debate bat sortu da, debate, ez dakit, Eta horko Ipar Renania Westfaliako piraten alderdi politikoa bezalako taldeek, Borkum emakumentzako no-go gune bezala hartu dute, dala ez juteko emakumeak, eta bertan dodoen askore segurazki irlatikan juten dira egun hortan. Eta, ez dakit hor badao tema handi bat, oso gogorra, eta eskerrak oain atea dala, pentsatzea mila sortzen eta martikan hau da hola abian, eta ez gera enteratu, eta telebista saio bat egin dutelako enteratu gea. Ez dakit, zer pentsatua emateu. Eskerrik asko Aire Maia Manterola albisteo gurera ekartzagatik, adi jarraituko egingo diogu, jarraipena behintzat jakiteko, bertan bera uzten duten, eta zen neurri hartzen dituzten bertako erakundek, eta baita herritarrik ere, ze pentsatzen dut, gazte hori ez gain, ikustera eta joango direla beste egin bat herritar, eta egingo diogu jarraipena honi.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bai, entzule astelena da eta astelenero bezala puri-purian tartea ekarri dizuegu. Tarte honetan telesail eta pelikulen gomendioak egiten ditugu eta gero jazuek erabakitzen duzue ea jaramon egin nahi duzuen, ikusi nahi dituzuen guk gomendatutakoak, ala nahiago duzuen paso egin. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Horretarako Imanol González Gurrutxak zine zuzendaria gonbidatzeko ohitura izaten dugu eta gaur ere hementxe da gurean prest. Egunon, Imanol? Egunon, bikote. Zer modu zaude? Ba, oso ondo, egia esan. Asteburu honetan ibilizara zinemaretoetan? Ez, baino, bueno, azkeneko aste honetan baita aitu naiz gauza diferenteak ikusten. Oso ondo. Don't know why, but it feels so right to me. Zoaziko zara orduan? Venga, bota. Venga, gaurko hortan ekarri dizuet Celeste, telesaia, Movistar Plusen daukezuela. Guaindik ez da denboraldi guztia, lehenengo denboraldia bakarrik, aurten estrenatu dan telesai bada, orduan lehenengo denboraldi bakarra dago. Baino, guaindik guztia ez da publikatu. Kasi astero ID berriak publikatzen. Eta, nago super engantxauta. Da ikusleak, eta zuek ez dakit ezagutzen ez duten seria, baino... Nik Celesteren ingur berri badut, zinemaldian, kursalaren aurrean, eta naiz irratiko estudioaren aurrean, jarrita zegoelako horrelako kartel erraldoia, eta hor agertzen zen Carmen Machi okerezanago, eta ordan badakit existitzen dela, baina ez dakit beste zer. Nik podcast baten entzun dut, La Pija y la Kinki podcastan, Carmen Machi juntzan gonbidatu bezala, eta sare-soretan nabai keston pilloa zabaldu da seria hau ez dakit, horretik handakit. Ze hori indon podcast horrek, Wow. Nei me encanta esan. Bueno, Celeste kontatzen du ogasuneko ikuskatzaile baten historia, gorpuzten dula Carmen Machik, eta sortzen da telesaia nahiko poliziako bezala, baina oso ikuspuntu berri batetik. Protagonista honek bere azkeneko ikerketa modura ikertzen du abeslari baten kasua. Supuestamente, berak esaten du Espainitik kanpo bizi dela, eta horregatik ez dula ogasunean dirua ordainduko, ez ditula bere zeak ordainduko zorrak ze bea bizi omen da kanpo, Espainitik kanpo. Baino Carmen Machin lana izango da hori demostratzea ez dela egia, eta Espainiko estatuan pasaitula urtean erdia baino gehiago. Orduan, bihurtzen da kasu poliziako baten modua ikertzaile baten lan egiten duen protagonista bat, eta dijoa hortik polizia plaka erakutsi beharren, bere ogasuneko txartela erakusten jendeari datuak eskatzeko, eta bere azken urteko sartu eta irterak ziurtagiri horiek eskatzeko. Eta irutzen nahiko berriztagarria zentzu hortan, ze Carmen Machi hasteko oso ondo da. Beti izan dugu, eta azkeneko urtetan asko demostratu da Carmen Machi oso aktore hona dela, eta hori baita ikusi izan La Mesias telesaien. Baina, esango nuke, bateze, telesaia honetan oso ondo daula. Eta telesaia zuzentzen du Elena Trape, izeneko zuzendari katalanrak. Shakiraren historia da? Ez dakit, nik uste hor gino batzu badaudela. Nik uste bere garaien Shakiran kasuan noiko ezaguna izan zala, eta bere... Shakirari hori gertatu zitzaion. Shakirak ez zuela Espainiar estatuan aurkezten bere... errenta aitorpena, eta horrelakoak ez zituela Espainian aurkezten,
eta Miamin aurkezten zituen, eta berak esaten zuen Miamin bizi zela, eta noiz behinka Bartzelonara etortzen zela, baina bueno, nola baitere baieztatu zuten ez bera bizi Bartzelonan bizi dela. Claro. Gaina bere semekin, bueno, garaietan ez dakit semeak eukiko zitu, baina bueno, gaur egun behintzat demostratu da baietz. Eta hori egia da telesail honek nahiko historio ezberdinak kontatzen ditula baita, baita pixkat aipatzen du nola pertsona bakarti bat dan, bere gizonak hilda duela urte batzutatik, eta bueno, horren atzen izkutatzen dien sekretu batzu baita ba omen daudela, eta bueno, pixkanaka baita bere bizitza balantzan jartzen du. Supuestamente bere ibilbide laborala bukatzen nahi dan honetan, gauza ezberdinak deskubritzen ditu bere bizitzaren ingurun baita. Pixkat bere azken kolpea, ez? Hori da, bai, bea berez zeon apuntoia jubilatzeko, eta azkeneko egunean gertatu zaion bere lankide bat eskatzen ikerketa hortan parte hartzeko proposamena ematen dio, berak burutuko lukena, eta hasiera baten ezezkoa esaten dio, baina azkeneko momentun onartzen du, eta... Bitxero ditu zait trailerran jartzen duela, txisterik gabeko komedia bat. Ja, egia da, dena da oso visuala, eta ez dago de txistek, zuk esatezun bezala, ez dago gagik hola oso zuzenki, baina egia da, Carmen Machi ikuste duzun momentun, bai da hola, segun ze papeletan ikuste duzun, evidentemente, baina beti da hola puntu bat, ironiatik jotzen badin badu, edo oso ikuspuntu sutil batetik jorratzen baditu dialogo batzuk, gelditzen dela oso komediatik oso errez junda. Eta irutu zait telesail hau dela oso hola. Visualki parringo dezun komedia bat. Eta nun ikus daiteke? Movistar Plusen. Esango nuke, justu behidatzen nahi nintzen, ezakitzen bat kapitulo faltzaizkion publikatzeko, azkeneko biak falta die. Oraindik ez dago lehenengo denboraldia osatuta. Baina uste dut ja baietz, aurreko astean ez, baina uste dut ja hemendik aurrea ja denboraldi guztia daola bi haudin Movistar Plusen. Eta egongo da gehiago edo historia amaitutzat? Ez dakit, nik ikusitu lehenengo 4 kapitulo bakarrik, guain arte ikusi altzana, eta nik uste dut gaurtik aurrea aldiela azkeneko 2 ikusi, orduan, urrengo astean esango izu eta erzemoz azkeneko 2 kapitulak, baina esango nuke, izango dela telesail bat, hemen ezer jakin gabe, izango dela telesail bat luzarako jungoana. Oso ondo, hauxe lehenengo gomendioa, Celeste, Movistar Plusen. Eta zer gomendatuko digu Eire Maia Manterolak? Asteburu hau nahiko moitu eukiet, orduan ezer berria ikusi. Baina hain naiz ikusten, gauza bat berria da niretzat, orduan hori ekarrikoet. Eta ziur asko ikusi ezuela. Zuk hartu duzu, June Romateten lekukoa, Junek ekartzen zizkigun, hemen, guk esaten genion puri-purian dauden telesail eta pelikula gomendatzeko, eta Junek 80ko hamarkadakoak gomendatzen zituen. Bide batez June ez dakiten zuten hariko den, baina entzuten ari balin bada, zure falta somatzen dugu June, espero dugu zure erizain propio horrek, bere zaintza lanak ondo egitea, eta zu gustora gotea, muxu bat June. Orain bai, Eire barkatu, mendikan bezarka daundi bat bai, June, noski. Bere lekukoa hartuz, erabaketek hartzia, Pakita Salas telesaia. Epa! Wow, eske da serioetako bat beti izateizula, ikusin berrezu, eta nahi horrekiteit, retxazo handi bat ez dena ikusi. Hori gertatu zitzean, lo imposiblerekin, oraindik ez dela ikusi. Wow, ez dezu gozan digaldu, jende asko esaten zuelako, ikusi, sekulako publizitate kanpaina egin zuten, Mediaset tartean zegoen, eta orduan, izugarria izan zen, baina nik horregatik hartu nian horrelako iguila edo, eta ez dut oraindik ikusi. Baka, ez ikusi, ze oso txarra da, orduan, Eire zure bai. Bai, oso txarra da, ez ikusi. Kondizionatzen ari zarete... Bale, ados, da zuk, orduan, bazegoen telesail batzuk etzan nuena ikusi nahi, jendeak asko hitz egiten zuena horrengatik, baina orain gomendatzera zatoz. Eta banaiz, eta ez dakit sale sozialetan bai denbozuan dago, meme bat da, osea, pertsonai hau kriston ezaguna da, eta hasi naiz ikusten, eta bai, graziosua da.
Sí, baina esan dezu zer telesail den? Bai, Pakita Salas. Bale. Agian oraindik ez du esan, bai, Pakita Salas, bai. Pakita Salas, bueno, hau Espainiar humorezko telesail bada, Javier Calvo eta Javier Ambrosik zuzendua, eta A3 Media Fluxer plataforman zatintzen, baina gero izugarrezko arrakasta ukizun honek, eta 2017an, bueno, 16an atesan lehenengo denboraldia, eta 17an Netflixek erosizun telesaia, eta 3 denboraldi India guztira, denbozua nahi da jendeana esaten, que vuelva Pakita Salas, hola, bakizu. Eta askotan konfirmatu dute los Javis hauek ez dala itzuliko. Baina, bueno, serie hau da, kriston ondo inda dago. Ez da pertsonaiak, eta pertsonaia principala da Pakita Salas, dala errepresentate ordezkari bat, Sala 80ko markadan ordezkari management orkotako nagusia, eta behazan estenan importantiena, eta gero, gainbera bat eukitzeu, eta denboa, garai hau eta egokitu behar da, bea, Bryce F. da protagonista, eta hola senyora moduko bat irudikatzeu, eta oso ondo inda dauen pertsonaia dira, gero badao bere lagunkoena Magui izenekua Belen Cuesta aktoriak iten duna, eta oso klabea da, ere bai, Magui hau, badaka kapitulo bat beak bakarrik iteuna, eta nik uste kapitulo horrena dala. Eta ez dakit, Pakita Salas oso ondo da hola, eta ez dakit zuzen nahi zuen gehitu. Telesail osoa ikusi duzu? Ez. Bale. Ez que demoraldi bakoitza da mundu ezberdin bat. Eta badakizu telesailan nundik atera zen? Augustia dator, beraien elkarizta baten irakurri nunez, beraiek afaltzen aizien gau baten, Bryce F.ekin, los Javisak aizien Bryce F.ekin afaltzen eta beste lagun batzukin. Los Javis dira, Javier Calvo eta Javier Ambrosi direla zuzendariak, los Javis izen artistikoa. Eta bikotia dira. Bai, jende asko esaten du ez daudela batea, eta publikoki daudela erakusten dutela batea jarritzen dutela, baina hori ja beste gai bada. Hori, afari baten omen zeuden, eta baten ezakit ja lehenagotik Bryce F.ek intzun zerbait izan zen, baina gau hortan Bryce F. hasi zala Pakita Salas personaje horren aurretiako personaia txiki bat irudikatzen, edo antzesten, eta hortik gustatu zaien joku hori, juntzien pixkanaka garatzen da esan zuten, goazen saiatzea hau telesail baten bilakatzen, eta hortik atera zen. Baina gero baita telesailan bertan asko jotzen dute improvisaziotik, daude dialogo batzu ja oso idatzita daudenak eta oso markatuta daudenak, baina Javier Ambrosi eta Javier Calvok bai uzten di aktoreik zentzu hontan, eta batez Pakita Salasen, hori, askatasun hori eukitzen, nahi duten modua jokatzen, eta hortik baita askotan atera die momentu oso ikonikok, eta ondoren, ez dakitzi iritsi zen, ez dakitzi denboralditan sartu zen, baina nola da gure gustatzen zegoen pertsonaia Goiuri? Argüelles? Noemi Argüelles. Oida, Wow, ez que honena da, Neska hori baita da, irutzai dela, potentziak izan nauka, improvisazioakin baita oso ondo jokatzen du, eta irutzait momentu oso ikonikoak eman dizkigula horri esker. Eta gaina, pertsonaia behaiek kriston barnea eta daka, behain pertsona nola dan, orduan horrek etengabe performazio hortan, eske hori esan desunak idoi gabe aurrea atako zuen, eta oso horrek ite bai karakteristiko, nik uste hori dela danan hartatza. Niri asko gustatzen daizkit, egin zituzten atalez gain youtuberako bideo labur batzuk, eta izugarri gustatzen zaizkit, ze esan duzun bezala telesail honen hemen garrantzitsuena ez da ze gertatzen den. Odea, pertsonaiak nola eraikita dauden, eta identifikatzea pertsonaia hauek beste izenik gabe, baina beste jende asko irudikatzen dute, ez? Pertsonaia bakoitza ikusten duzu eta badauka hemendik pixka bat, pertsonaia hontatik pixka bat, aktore hontatik hau, aurkezle hontatik hau, eta pertsonaia bera dira interesgarriak, orduan historia, ez da bereziki horrela garrantzitsua, baina bideo laburroietan egiten dute horrelako masterclass bat sare sozialen inguruan, eta nik uste dut hori community manager guztiek ikusi beharko luketela, eta ziur naiz marketing digitaleko ikastaro askotan erabiltzen dela bideo hori ikusteko zer ez den egin behar, ze Noemi Argüelles oso publizista ona da, baina bere moduak pixka bat eztabaidagarria dira. Desperation might give a fuck.
vacation, and I got this one boy, and he won't stop calling when they act this way. Orduan, lehenengo gomendioa Celeste Movistar Hori da. Plusen, lehenengo denboraldia oraindik amaitu gabe, beraz, igo trenera momentu ona da eta. Pakita Salas Netflixen. Hori da. Zenbat denboraldi? Hiru denboraldi. Bakarrik? Eta Hiru dazka. Ostra. antza denez, Kapituluak 16 ustet bakoitzeko. hori da. Ja. Eta antza denez, ez dira denboraldi gehiago egongo, beraz, Hori da. zerbait horrela laburra nahi balin baduzue, batu tren hortara. Sweet, I guess so. Say you can't sleep, baby, I know. Eta telesaiak aipatu dituzuenez, nik pelikula bat ekarri dut gaurkoan. Eta Sabrina Carpenter entzuten ari gara dela abeslari pop momentu ontako horrela fenomeno handi horietako bat, bira egiten ari da, sarrera guztiak salduta, eta aproposa iruditu zait pelikula hau aurkezteko. Imanolek aipatu zuen duela aste batzuk, baina ez genuen sakondu. Nik La Trampa pelikulaz hitz egin nahi dut. Trap. HBO Maxen dago ikusgai, pelikula bada, ez bereziki luze, ez zitzaidan iruditu luzea behintzat, M. Night Shyamalanek zuzendutakoa da. Zuzendari honek egin ditu The Visit, beldurrezko pelikula ora, edo Signals, señales bezala ezagututako horrela, beldurrezko hainbat pelikula egin ditu, misterioa gustatzen zaio, eta gaurkoan baita ere, horixe komendatu behar dut nik, misterioarekin lotura duen pelikula bat. La Trampa, bai, Imanol? Iraute ditu ordu eta 45. Hori da. Baina hanbeste gauza gertatzen dira. Bai. Ematizula sentazioa, Bai, gutxiko irauten dula. Bai. Kontua da, ze pelikula da, hau udaran estrenatu zen zinemaretoetan, orain iritsi da streaming plataformetara, eta hemen kontua da, aita eta alaba dira protagonistak, eta pop izar handi baten kontzertura joaten dira elkarrekin. Horrela hasieran, oso ondo, oso polita, ze jatorra aita, ez? Alabarekin, gero aipatzen dute alabak arazoak dituela eskolan, haian jazarpena jasaten duela, eta ez dituela lagun asko klasean, eta orduan pentsatu dezakezu, hemendik joango da agian pelikula, hau izango da gaia, baina, segituan kontatzen dute, hemen misterio bat dagoela. Kontua da, kontzertura joaten dira, kontzertuan, jende asko dago, 20.000 pertsona, hemen niri iruditzen zait etengabe Taylor Swifti referentziak egiten zaizkiola, naiz eta abeslaria, den asmetutako abeslari baten, Lady Raven izena du, eta han daudela, aitak ikusten ditu polizia ugari. Eta hitz egiten du bertako langile batekin eta galdetzen dio. Hau dena kontatzen du ze trailerrean ere agertzen da. Eta estadioko langileak esaten dio, bai begira, eske polizia asko daude, sekretupean kontatzen dio, kontua da, kontzertu guzti hau trampa bat dela. Badakitela, serieko hiltzailea, The Butcher izeneko serieko hiltzailea gaur ona etorriko dela, eta beraz erabaki dute kontzertu hau antolatzea, trampa bat izango da, sarrera guztiak eta itxita daude, polizia dago leku guztietan, eta hemen harrapatu nahi dute. Poliziak badaki, The Butcher gaur hemen egongo dela, hasiera batean ez da kontatzen nola dakin poliziak hiltzailea kontzertu hortan egongo dela, eta orduan hasieratik tentsioa sortzen du pelikula honek. Dena gertatzen da estadio horren barruan, eta zuk badakizu, badagoela hiltzaile bat, eta hiltzaile horrek ezingo duela ihes egin. Eta hau ere kontatuko dut, ze trailerrean agertzen da, hiltzailea aita da. Eta beraz, lehenengo momentutik ezagutu dugun protagonista hori, pertsonaia hori, da hiltzailea, eta horrek saiatu behar du ihes egiten kontzertu hortatik. Iruditu zait, tentsioa izugarri mantentzen duen pelikula bat, ondo eraikita dagoela tentsio hori. Iruditu zait oso interesgarria ikusleak, noski trailerretik, baina gero trailerra ikusi gabe pelikula ikusten hasten balin bazara, oso hasieratik kontatzen digula zuzendariak zein den hiltzailea, eta hemen kontua ez da saiatu asmatzen zein den gaizkilea, baizik eta nik uste dut zuzendariak egiten duela, etorri nerekin bidaia bat egingo dugu, biok badakigu gizon hau dela gaizkilea, eta biok dakigu kontzertuak irauten dituen, ez dakit 2 ordu hauetan, pertsona hau saiatuko dela ihes egiten, baina ziurrenik ezingo du, esan bezala, poliziaz beteta dagoelako estadioa. Iruditu zait, tentsioa izugarri ondo mantentzen duela, iruditu zait, aktorea Josh Hartnett izugarri ondo dagoela,
badaude hasieratik horrela lehenengo plano batzuk, eta bertan aurpegian nabaritzen zaio, bai urduritasuna, baino baita ere, gaizto aurpegia momentu batzuetan. Eta begirada. Horrela, bai begirada oso ilundua dauka horrela, eta nabaritzen zaio horrela, psikopatia puntu bat ikusiko bazenu bezala, noiz behinka hartzen duena, gero oso xamurra da alabarekin. Eta alaba disfrutatzen ari da bere abeslari gustokoenaren kontzertuan dago, eta aita dago alabarekin, eta baditu une horietan, oso, ez dakit, une goxoak, baino benetan gomendagarria iruditu zait, gustoko balin baduzue, horrela, tentsioko pelikulak, horrela, misterio puntu bat dutenak, ez da zuzendari honen pelikularik onena. Badaude une batzuk, agian, ez dakit Imanolzuk horrela definituko zenuken, baina obvio egiak direnak, ez dakit bizkat ikusleari dena ahora ematen dio momentu askotan, eta horrelako pelikuletan eta pelikula guztietan orokorrean, niri behintzat gustatzen zait dena ez denean aina gerikoa. Hau da, zuzendariak ez duenean tratatzen ikuslea tuntuna balitz bezala, eta baita, bai pistak eman, baino pixka bat utziozu baita berari dena, eta hemen dena da egian oso agerikoa. Baina, tentsioa sentitu nahi balin badezue, misterioa, engantxatuta egon nahi balin baduzute. Ez bereziki luzea esan dugu, ordu bat eta 40 minutu. Badaude hor elementu gehiago pelikulan, ez? Subtrama hori badago, alabari bullying egiten dioten ala ez, abeslari bat dago, eta kontzertu bezala ere, abestiak aizu niri gustatu zaizkit, eta niri detaile asko, bai, gustatu egin zaizkit, badago momentu batean, bereziki, spoilerra, aipatzen du poliziak, 20.452 pertsona ikusle daude kontzertu honetan, eta horietatik 2.000 eta piko dira gizonak. Eta ez du aipatzen hori azpimarratzeagatik, baizik eta 2.000 gizon horien artean, ezakizein, baina detaile hori gustatu zait, ze pop izarren kontzertuetan hori da realitatea. Taylor Swiften kontzertuan, orain 40.000 pertsona joaten dira, horietatik zenbat dira emakumezkoak eta zenbat dira gizonak askoz gehiago dira. Emakumezkoak badaude detaileak, iruditu zait zaindu dutela. Benetan, jarraitu dutela, benetan, agian egon direla horrelako biretan, han pelikuna lan egin dutenak, ez dakit Taylor Swiften biran, edo Sabrina Carpenterren biran, edo Beyoncéren biran, baino hartu dituzela apunteak, eta hori jarri dituzela denak pelikulan, eta horrelako detaileak gustatu zaizkit. Ez dakit Imanolzuk zeiritzu duzun, zezuri ez zitzaizun gustatu, uste dut. Bai, pixkatzuk aipatu dezun bezala, nik azkeneko aldin komentatu nunen pelikula hau, eonitzen dudatan ekarri edo ez, bai gustatu zaiten, bai egia da, momentu askotan zala oso previsiblea, eta momentu askotan ematen zizula, ikusleari ematen diola ikusleak nahi duna, eta askotan hori ez da oso ona izaten. Ze, atzo justu aipatu genuen, daudela detaile batzuk, pertsonaiak igual, bertatik alde egiteko behar du X gauza egin, ez? Eta momentu askotan oso azkar lortzezun hori. Eta, bai, iruditu zaiten, como, hori, planteatze duzu bide horri zeharkatzeko behar dituzu paso batzuk eman, eta paso horiek oso errez ematen zitula bezala. Baina, guain hitzaiten nahi zinen bitarten, betxazen hitzen, eta azken baten, pelikula hasiera baten helburua hortik ateatzea baldin badare, bukaeran ez da hortan bakarrik gelditzen, hau da, ez da, bukaera ez da hortik atera dan azkenen edo ez, baizik eta horren ondoren, ez dugu esango da ateratzen dan edo ez dan aterako, baina horren ondoren zer gertatzen dan, ez? Eta pertsonaia horrek nola garatzen duen bere pertsonaia hori. Orduan, bai, iruditu zait, nahiko interesgarria dela, ze egia da momentu askotan ematen dizula nahi dezun hori, eta gauzak oso errez lortzen ditula, baina, bueno, egia bukaerako hausnarketa hortan gauza eta giro askoz gehiago daudela, eta bai, egia da, iruditu zaitela, gero ikusten ditzen bitartzen baita pentsatu nun. Zuren ustez, Jurizuk aipatu dezun bezala, hau gertatzen da, historia guztia gertatzen da, kanpo handi baten, ez? Ez dakit estadio handi bat da, no ez dakit zertan. Zuek hori uste zute benetan grabatu zutela, hau da, ez dakit zenbat 1000 pertsona sartu zituztela hor. Hori ez dakit. Baina, bueno, iritziz, ez dakit datu zehatzik, baina
Nik uste igual momentu batzutan interesgarria dela pertsona guzti horiek biltzea, ze nik uste dirua sobran ukiko zuela hori iteko, baina igual beste momentu batzutan, pixkot aurreko asten baita komentatu genuen Gladiatorrekin gertatzen den bezala, pixkat alternatu zutela hori, ez? Benetako lekuak, benetako pertsonekin, eta gero ordenagailu sortutakoak. Ez dakit, ni egia esaten nahi baldin bazue, inungo momentutan intzaiten iruditu oso faltsua zanik ezer, dena nahiko egiazko sentitu nun, eta bai, dena antzezlana, neska honen, nola esan dezu, Raven? Lady Raven. Neska honen antzezlanaren nahiko txukuna ikusi nun, zolako askotan lako pelikulatan baita flakeatzen du, ez? Nahi baldin badezu erakutsi artista oso ezagun bat, edo abeslari oso ezagun bat, batzutan abestiak ez dien hainonak, edo beraien eszenarioan gainean dauketen aktitude hori, edo jarrera hori, presentzia hori, askotan ez da izaten oso ona, ez dijoaz oso lotuta zentzu hortan. Baina bai, niri iruditzaiten nahiko ondo zeola irudikatuta. Eta produkzio ere bai oso txukuna da, osea, makro pelikula betako bada. Baina nik uste nahi interesgarri iruditzait, bueltore ematea eta ikusliai, hiltzaiak dakan informazio antzeko ematen dizuten gabe, ezta? Osea, zu hiltzaiakin aizea, nolatako, orduan, nahi hori guztu hori zaiten, egia esan, horrekin jolaste hori, eta jakite hori ere bai, gehi jakite hori ere bai. Ja, hasieratik esatia bitu hau da, eta hau da ona, abia puntu nahiko interesgarria, eta nik uste nahiko ondo jorratzeula hori. Hoixe gure gomendioak, aipatu bezala Celeste Movistarren, Pakita Salas Netflixen, eta The Trap, La Trampa, HBO Maxen ikusi eta komentatuko diguzu guk urrengo minutua emango dugu The Trap pelikulako Lady Ravenek abesten duen abesti horietako batekin, ze playlista badago diskoa egin dute, aprobetxatuta ez, pelikularen oinarria balin bada, pop izarrandi bat, aprobetxatu behartzen disko bat egiteko, abesti horrekin Divine izeneko abestiarekin egingo ditugu urrengo minutuak. Spirits of the vine, worldly glow, heaven's secret. Ooh, falling in a dream, Mother Earth calling, swimming in love, walking on glow. It's divine tonight. I wanna know, how can the earth nourish its traitor, burn to the bone? Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Argia den miradi, baina usia argia da, guroilarra kanpoan da. Aika mutil jeikia di, argia den miradi. Aika mutil jeikia di, zurik baden miradi, baina usia sua bada, gurgatoa beroa da. Aika mutil jeikia di, zurik baden. Aipatu dizuegu udalekuak badatozela edo sentsazio horrekin gaudela behintzat Durangoko azokak aste honetan zabalduko dituelako bateak eta guk Durangoko azokarako urduri egoteko hainbat motibo baditugu. Bat disko asko entzun behar ditugula, liburu asko irakurri behar ditugula, hemendik mudantza egin behar dugula landako egunera, baina badago beste arrazoi bat. Aika mutil jeikia di, zeroin onden. Zer gertatuko da Durangoko azokan Inigo Asencio Lurbide? Gizon honen lan bat lapurtuko duela norbaitek. Nork? Hori da entzuleak jakin nahi duena Labankadaren bigarren denboraldi guztian zehar. Baina ez du jakingo azken unera arte. Eta dakinean, argituta geratuko da nola baite gure bigarren denboraldi honen, Labankadaren bigarren denboraldiaren krimena edo delitua. Azaldu beharko diogu entzuleari, zaegian batzuk badakigu, ezagutzen duzuela Labankada, baina guztiek ez dute ezagutzen. Labankada proiektua duela 2 urte jaio zen, Arkaitz Kanoren gorpua agertu zelako Durangoko azokan, eta Naia eta Unai bertako Bolondres taldeko 2 kide azokako 2 voluntariok erabaki zuten ikertu egin behar zutela. Egia esan Naiak erabaki zuen eta Unai alboan zuen eta Unai animatu egin zen azken batean misterio hori argitu behar zutelako. Oraingoan berriro elkartuko dira, orain ja ez dira voluntario. Orain bakoitzak bere egitekoak ditu. Baina uste dut baietz elkartzeko unea iritsi zaiela, zein misterio bat argitu behar da. Hori da, agertu da. Jose Luis Zumeta margolariaren estudioan, agertu da kasete zar bat, eta Iñaki Salvador, Mikel Laboaren pianista zenak, eta gaur egun ere beste bat proiektutako pianista handia denak, baieztatuko du gure gidoian, bai, hau Mikel da, baina hau inoiz ez da entzun, Eta hortik hasiko da, euskal estena astintzen, Mikel Laboaren lan ineditoa dator, gauza asko gertatuko dira horren inguruan, baina finean norbaitek lan inedito hori, kasete hori lapurtu egingo duela. Izue badatorrela, Labankadaren bigarren denboraldia urduri gaude, urduri eta irrikaz, zuek entzuteko irrikaz hemen prestatu duguna, baina iruditu zaigu memoria freskatu behartzen utela, eta Naia eta Unai ezagutzeko, ze esan bezala batzuek agian ez dituzu ezagutuko, Labankadako lehenengo denboraldiaren, lehenengo atala eskaini nahi dizuegu zeinego? Bai, entzun eta tortik aurrera bilatu. Egun onda izola guztioi, Euskal Herriak atxegabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin. Joan zaitez temendik, Ez ditut kuskuseroak nahi. Aire! Izenik ez, baina... nik ez dizuet, hau eman ados. Euskal literatura iluna zela esan zuena, etze bilen oker. Baina zuz zerra izara esaten. Ez jarri horpegi hori eta ez hasi zure galdera zoroekin, nien hauzu limurtuko. Ez da ideia ona movida honetan sartzea, benetan ari naiz naia. Begira, ez dakit zera den gertatzen, baina arriskutsua dirudi. Kontu zibili. Labankada.
Egun ondaizola guztioi Euskal Herriak atsekabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin inorketzuen alakorik espero, film nordiko gordinenetan nola, Arkaitzkan idazle ospetsua estan batean hilik agertu zela zabaldu da sare sozialetan eta baita hainbat komunikabidetan ere. Momentuz ez daukagu ustezko hilketaren inguruko informazio ofizialik iritsiala emisioeten eta jakinaraziko dizuegu. Bitartean, azokak bere ohiko forma... Datu gehiagorik ez daukatela, nola ba? Joder, zen movida. Euskal literatura iluna zela esan zuena, etze bilen oker. Naia ez dut uste prometan ibiltzeko momentua denik. Egia da, barkatu. Hostia, baina oso fuertea da, Burutik jota egon behar duzu Arkaitzkan hiltzeko. Ezin zuen beste idazle bat aukeratu? Naia, ez esan horrelakorik. Bueno, nahi. Badakizu Arkaitz nire favoritoa dela. Zela. Dela, ez? Hilda badago ere nire idazle favoritoa izaten jarrituko du. Zentratu baitezen. Norote da hiltzaia? Ze xola du horrek horren? Dena, xola du. Norden jakin beharra dut. Hori egitera bultzatu zuten arrazoia ulertzeko. Arkaitzka, no, joder, benetan. Kristum tipoa da eta. Bueno, zen. Ez dut usteen beste jakingo dugunik. Poliziak esango du hiltzailean norden asko jota harrapatzen badute, baina zergatik hil duten ez dut uste. Ba, orduan guk ikertuko dugu. Bai. Egon, benetan ari zara? Noski, benetan ari naizela. Eta buah, ari zait okurritzen, ideia puska bat, hola, derrepentean. Bai, hori da. Podcast bat egingo dugu kasuaren gure jarraipenarekin. Benetan diozu zure idazle kutxunaren erailketa aprobetxatuko duzula betidanik amestu izan duzun podcast txoro hori abian jartzeko? Eske flipatzen ari naiz. Bai, ez ba? Ikerketa sekretu bat jarriko dugu martxan. Podcastak idazteko autolaguntza artikulu guztiek diote benetan interesatzen zaizun zerbaiti buruzkoa egin behar duzula. Nabaritu egiten dela bestela entusiasmo falta. Banien hau bat ere entusiasmatzen gai honek. Eta gainera, hau legala da? Bueno, ikerketa klandestino honekin ez dugu ofiziala oztopatuko, lasai. Zer egingo luke Miss Marplek gure kasuan? Nordan Marple. Joder, benetan unai? Nire zerrenda beltzean sartuko zaitut zuzenean. Bueno, berdin dio, ez gara Marple, baina Agatha Christieren liburuak irakurri ditugu. A toda hostia joan beharra daukagu kontuz gidatu, mesedez? Ai, relajatu! Nik ez dakite zer novela beltzez, badakizu etzaidan literatura batere gustatzen. Eta gainera, hau ez da novela bat. Ez dudan sekula ulertuko da, zergatik ematen duzun izena azokan voluntario moduan lan egiteko? Ba, erreza da ulertzen, parrandarengatik. Denok ematen duzuelako izena hemen, eta bestela nik olgatuta gelditzen naizelako abenduko zubi guztien Iruñan. Eta erraz ligatzen delako hemen. Denek uste dute euretako bat zarela, eta filtroa errazago pasatzen duzu. Ze filtro pasako duzuzuk ez dakizu eta novela beltzak eta poliziakoak desberdintzen. Nire partner in crime izan nahi baduzu, hasi espabilatzen ja. Naia, orain benetan, gauza serioa da. Arkaitzkan hil dutela, joder! Bai, noski gauza serioa dela. Eta horregatik uste dut zerbait egin behar dugula. Euskal literaturak behar gaitu. Pasa gura, mesedez. Zurekin alperrik da. Tori. A ber, oso susmagarria dau guztia. Hori ezin ditazu bukatu. Zergatik orain. Hain justu bere azken liburu aurkeztu behar duenean. Eta Durangon bertan, hori egiten zait deigarriena. Hiltzaileak urte osoa izan du buruan zeukana gauzatzeko, ze hau, aurrez pentsatuta dago, fijo. Baina Durangoko azoka aukeratu du. Zergatik. Kontuz. Zerbait komunikatu nahi du horrekin, unai. Eta gainera labana erabili du. Bueno, hori ez dakigu seguro. Sare sozial guztietan labankadak aipatu dituzte. Fijo egia dela, fijo. Zergatik labana? Zergatik ez pozoia, adibidez? Ez dakit? Ez dakitzen bat labankada jaso dituen, baina hau ez da hilketa soil bat. Zuk ez diozu mendeku usainik hartzen? Ez jarri horpegi hori eta ez hasi zure galdera zoroekin. Nien hau limurtuko. Ez da ideia ona mobida honetan sartzea, benetan ari naiz naia. Baita ni ere? Zuk gaur egun labankada zilko zenuken norbait? Bitxia dela onartu behar didazu, nahi? Norbait alik eta modu nabarmenean hiltzen duzunean, jendeak egiteko gai zarena ikus dezan nahi duzu. Zarbait demostratu ez? Eta are gehiago Durangoko azokan bertan egiten baduzu, arreta bila zabiltza. Hiltzaileak jakin bazekien honek gure panorama literario guztia astinduko zuela. Hori bilatzen zuen eta bilatzen bazuen behintzat. Kasuan sartuta zaude eta orain ez dago atzera bueltarik. Gorrotu zaitut batzuetan. Eta damutu egingo gara. Kontuz, ez ikutu hori. Egon naia, zer da hori? Orain arte hitz egin dugun guztia grabatu duzu? Noski, esan dizut podcast bat izango zela. Venga, segizketan ederkiari zinen eta. Uste nuena baino kerrago zaude. En fin, azkenean beti egiten duguzuk nahi duzuna. Esan, zein eman beharreko lehen pausa. Ara gure detektibe. Kontuz, irtera bartu behar duzu. Bai, badakit, nik ere entzun dut. Bale. Bueno, a ber, broma gutxi, bururatu zaizu nondik hasi?
Egin behar dugun lehenengo gauza, hilketa estena ikustea da. Ez digute pasatzen utziko, nahi. Uste duzu azokak normal irekiko dituela bere ateak gaur? Bueno, sartzea ez da arazoa izango. Topatuko dugu modua. Pistaren bat aurkitzen badugu... Baina naia, poliziak estena aztertu badu, ze froga aurkituko dugu gukor. Dena garbituko zuten dagoeneko. Alere hurbildu egingo gara unai. Eta ondoren, gertatutakoaren lekukoak bilatuko ditugu. Ziur, norbaitek zerbait susmagarria ikusi duela. Bai, eta seguru zurekin hitz egin nahiko dutela. Zergatik ez. Galdera egokiak egiten baditu. Wow, itxein momentu bat. Ostia. Kontuz gidatzen, baina begira ze WhatsApp idalian lagun batek irakurri hau. Arkaitz Kano ikusi dutela kafetegi batean. Baizera. Zenbat gustatzen zaigun umore beltza euskaldunai. Ez da broma, Nire WhatsAppeko taldeetan berdina esaten ari dira denbora guztian. Begira, eta nire Durangoko lagun batek argazki bat bidali du, eta hauxe jarri du. Beitu, bere goizeko kafetxu hartzen tranquil gure Arkaitz. A ber. Zer gabiltza? Hilda dagoena ezin da mundu honetara itzuli ezinezkoa da. Igo irratiaren volumena. Itxoine, aipatu dute zerbait hor. Hilketaren inguruan badirudi saretan edatu dena, zurrumurrua besterik ez dela eta Arkaitz Kano bizirik dagoela. Entzun duzuena, Arkaitz Kano idazlearen heriotza zurrumurru faltsu bat izan da, fake bat alegia. Iturri ofizialek jakinarazi digute, idazlea ongi dagoela eta ez duela inolako erasorik jasan. Durangoko azokak ohiko orduan zabalduko ditu bere ateak, momentuz ez dugu datu gehiagorik. Antolatzaileek lasaitasuna eta normalitatea Bueno, listo, bukatu da, naia. Nola bukatu dela? Hemen zerbait arraroa gertatzen da, ez da posible. Zatik dizutu parra, joder, naia, ematen du izorratu egiten dizula Arkaitz bizirik egoteak, adi horrelekua dago aparkatzeko. Ez da hori, unai, nola ba. Kontua da, susmo txarra hartzen dio dela guztiari. Nola da posible hilda dagoen norbait batean bizirik egotea? Etzegoelako hilda? Ez. Hemen beste zerbait gertatzen da. Agata Kristi berpizteko moduko kasua da hau. Utzezazu Agata hori pakian, eta zentratu gaitezen pixka batean. Egiazu kasu nahi, mesedez. Nire senak esaten dit... Zezen, zure klase partikularretako irakasle senak, edo zure asteburutako zerbitzari senak? Begira, listo. Zuk ez baduzu nahi bakarrik egingo dut. Ez daukat zurekin eztabaidatzeko batere asmorik. Lagunduko dizut, venga, baina uste dut alperrikari garela, nire ustez promozio kontu bat besterik ez da izan. Trikimailu bat oso gorea, baina trikimailu bat azken finean. Batean aditu bihurtu zara honetan. Baina ados, arrazoi duzu. Honek ez du zentzurik. Norka ireratuko luke Arkaitz Kano hildutenaren zurrumurrua. Zer lor daiteke horrekin? Salmentek gora egitea? Izan daiteke. Baina berria zabaldu eta oso denbora gutxira gezurtatu dute. Ulertuko nuke pare bat egun igaro izan balira. Jendeari denbora emateko, badakizu. Baina marketingagatik bakarrik neguko zirkua guztia montatu? Ez du zentzurik, arrazoi. Lehen esan duzu liburu orkesten bat zuela Arkaitzek gaur, ezta? Bai. Bagoaz. La Bankada. Korima Filmsek naiz irratiarentzat ekoitzitako podcasta. Gidoia, Nerea Loyola eta Uxu Errazkin. Ekoizpena, soinu diseinua eta edizioa Goiuri Ezeiza eta Inigo Asens. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Doinu honek zerbait pizten du nire barnean. Labankadako sintoniak urduri jartzen nau. Baina urduri ondo, Ez urduri gaizki. Ja, ulertzen dut. Hor badago, bai? Iñar Sastrek sortutako sintonia horretan badago zerbait, bai? Misteriotsua. Oso ondo islatu zuen, guk islatu nahi genuena historia honekin, eta bigarrena bat dator, eta ni poix-poixik nago, bigarren denboraldia bat horrelako, pixkat desberdina da. Bai, desberdina da. Uste dute zeharik gabe, lotxik gabe, edo esan behar dugula, desberdina dela. Nik misterio bat argituko dut, Lakarra komisarioa bigarren denboraldian ere horregongo dela, agertuko dela. Bale? Gauzatxoa kontatu daitezke? Gauzatxoa kontatu daitezke. Vale, ados. Eta Lakarra komisarioa gorpuztuko du, edo ahoztuko du, ez da nola izango zen gorpuzturen ahotsaren bertsioa. Garako zuzendari den Iñaki Sotok,
Irlandan da Iñaki Soto momentu honetan, duela gutxi hitz egin dut berarekin telefonoz, eta hor zebilen, bere gidoiari bueltaka, baina bai, Lakarra komisario egongo da, Lakarra komisarioak egon behar du, bigarren denboraldian, eta Iñaki Sotok emango jarriko dio hautsa. Eta konta dezakegu protagonista batzuk zein diren, ezta? Konta dezakegu Naia eta Unai bueltan direla. Hori da. Naia eta Unai beraien amateur detektibe lanetan. Naia eta Unai goiuri eta biok gara, ez palin bazen egiten. Hori da, biok gara. Joder, Naia, utzi pakean ja zure ikerketa txoro hauek. Zer gehiago kontatu dezakegu. Egunen batean, atera behar dugu la bancada bat koma bos. La bancada bat koma bos. La bancada bat eta la bancada biren artean. La bancada socialista zen izu. Gure podcasta la bancada da. Ez la bancada. Ez, la bancada. Baina, lehenengoaren eta bigarrenaren artean sketch bat dago. Nahi eta Unaien sketch bat dago. Bai. Eta grabatuta dago. Benetan. Bai. Agian egun batean, bigarrenak edukiko duen arrakastaren arabera, argia ikusiko du sketch horrek, ala ez? Kriston arrakasta izango du. Ez? Ados, hobeto. Balduta nago. Lasai, hobeto. Bai, segurako arrakasta izango du, hori aurre ikusten dugu. Eire Maiak paper badu. Eire Maiak paper bat du. Bai. Eire Maiak Eire Maia egiten du. Bai. Eire Maia, Eire Maia. Eire Maia, Eire Maia. Esan da. Gauza gehiago konta ditzakegu. Ez dakit noraino. Bildurra matu, Ai, txika. Bai, kontatu. Iñaki Salvador izango dugu lehen aipatu dut, uste dut. Hemen tartean, saltxan. Oiana Maritorenak gorpuztuko du... Ez esan nor? Pertsonaitako bat. Imanol González Gurrutxak beste bat. Julen Goikoetxeak beste bat. Hobetenak, pixkat, etxean ditugunak. Baina esaterako Olat Salvador. Az Olat Salvador. Iker Gurrutxaga, az Iker Gurrutxaga. Ez kontatu gehiago. Bihar? Pixka gehiago. Kontatuko dugu eta. Guere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan zaila gaitezen ikusten. Hori entzule badatorrela La Bancada podcastaren bigarren denboraldia eta urduri gaudela Durangoko azokan estreinatuko da eta bihar gauza gehiago kontatuko dizkizuegu estreinaldiari begira, baina agur esateko ordua iritsi da, Eire Maia Manterola? Agur, bihar arte. Bihar hemen inguruan ibiliko zara? Hori da. Inigo Asentzio, bihar arte? Bihar arte. Bihar zuere hemendik ibiliko zara eta baita ni ere hementxe egongo gara eta espero dugu entzule zuek ere gurean izatea beste behin, uinen beste aldean, besarkada estu bat eta animo astelenarekin, espero dut arratsaldeko elkarretaratzeetan elkar ikustea. Iraungo duten zuaitzardaska gazteak beren aukeren jaberaiki. Keep calm and bigarren kafea.